izue, burrumba da intzela egiteko asmotan etorri altzarete? Bai, ea ba, asian kakastintzen. Ea denok, ozenago, gurasoak ere bai, ozenago, gara burrumba da! Aizuen, ze plasta den txirri, burrumba da, sosoa, grazirik gabekoa, nirekin gauza politzagoa ingo duzue. Badakit, Tarzanen oiua, ea nola egiten duzuen Tarzanen oiua? Barkatu, baina hori arrateko Tarzana izango da, Oso eskasa, begira nola den, benetako Tarzana, Oianekoa, Mirriri buka? Amai, bakizu ez esaten dizuedan? Ermuara joango naiz, han espiritu gehiago dago eta. Bueno, dena den, geltoki hau ez da oso erraza trena parkatzeko, Urrengorako parkin plaza bat gorde beharko diguzue. Ai, Pepitxo, baina, ez hasi purrustaka, Bestela gure lagun guztiak usatu egingo dituzu. Ara, baina, hemen daukagun giro epelarekin, zeizea horrela jantzita? Jolas harrigarri bat proposatu behar dizut. Kontxo! Ados, badaukat parre egiteko gogoa. Ederki, eta zein da jolas harrigarri hori? Aluzinatu egingo du. Tira, gauza da, zuk zenbaki bat aukeratu behar duzula, eta nik beste bat. Eta zenbaki altuena aukeratzen duenak irabazi egingo du. Eta zer irabaziko du? Hori da onena. Irabazleak galtzailearen prenda bat eramango du. Baitan ekulerotan utziko du. Tira, bai, presnago arriskatzeko, bai? Ederki, nork aukeratuko du lehenengo zenbakia, Pepitxo? Zuzeuk, bota lasai. Nik, ederki, 10. Bederatzi. Kaka, zuk irabazi duzu. Tori kapela. Eta bota hurrengoa, baina ez dadila hain altua izan favorez. Ederki ba. Eta ba... 5. 4. Beste jantzi bazor didazu. Ongi da. Tori bufanda. Ederki. Zer, Pepitxo? Beste zenbakitxo bat? Bai. Baina oraingoan nik esango dut zenbakia lehenago, eta horrela duzu abanteaiarik izango. Tira ba, aldanik balin baduzu? Zenbaki altua botako. 100!
Ba, orduanik, 101. Apa! Pepillo, ale, beste jantzi bat. Pepillo, horrela da jolasa, gaina zuk asmatu duzu, Tira, beste jantzi bat eman behar diazu. Ale. Zer, Pepillo? Errebantxarik nahi? Nagusi, bukatu dira txantxak. Lan asko dugu egiteko, lan asko. Hale, hop, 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 hop. Ai, enera, unok, kokoloa da gero, baina ez da mutitxarra, keba. Ederki pasatuko duzue Pepillorekin, eta baita gainontzekoekin ere. Momentu zue guztioi arratsaldeon, eta ongi etorri gure geltoki zoragarri horetara. Lagunok, eibartar agurgarriok, gaur oso egun garrantzitsua da niretzat. Doktor honoris causa azterketa daukat berehala. Eta, tira, orain azken errepasua egin behar dut lehendabizi. Eta hemen dauzkat, pupitre honetan dauzkat prestatuak azterketa egiteko behar ditudan material guztiak. Baina, bien tartean gauza bat eskatu behar dizuet. Ondo zainduko dizkidazue bai pupitrea eta bai bertan daudenak? Ziuru? Ez duzue inorrona inguratzen utziko, ez da? Zuen eskutan ondo dago. Gero arte. Jopelas eta matelas, txiribiton. Txirri plastamari hori berriro estudiatzen hasi duk. Ai. Beriratu beharko dugu pupitre barruan, ea traste guztiak ekarri dituen. Bai. Bai. Txiribidón, inspección. Uy. Arrituta geratuko zarete, txirrekor gorde duena, jakiten duzuenean. Bai, batzu janera bezesitu eta dena. Baina. Aterako dugu, ze gorde duen? Bai! Txiribitón, pon. Txiribitón, disimulación. Listo, amaitu dut errepasua, eta orain bai egingo dudala bikain eta inondo eragozpenik gabe nire aeronautika azterketa. Baina, zer da hau?
Baina, non daude nire hegazkin aerodinamikoak, Non daude? Txirri. Hor barruan, paperizko hegazki stream batzuk besterik ez eguan, Mirrita Txiribito, nire doktor honoris causa azterketa erabat zapuztu didazue. Guk, gezurra, Eibartarrak izan dituk, hauek izan dituk. Kokodrilo artean nago ala inguratuta. Basa jaun arriskutsuak zarete, hori zarete. Txibin, balkesek, Beira, Eibarko lagun hauek krokodilolak izango dituk agian. Eta Txiribiton basa jaun. Mañani, mirri gaioa, mesedez. Txakur otzan jostakin banauk. Mirri pintxo, Hala, nire buruaren horrez, abestia ingo dugu. Pintxo. Egi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Txuri beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Beltza data, ez du koska egiten, begi bat izten du jolastu nahi badu. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du.
Ai, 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 ai! Aizue, hau alda mendizorrotza? Ez. Hau alda repanpanotxa? Bueno, fundamentu pixka bat, fundamentu pixka bat. Esango aldidazue, garbi, eta txukun, ze herri den nau? Noski, Eibarko geltokian gaude. Aizue, eta argi dago, neska mutil prestu ez inguratuta nagoela. Ea, nola oiukatzen duzuen nire leloa? Hau, palagaraino, eta? Baino fuertego. Hau, palagaraino, eta? Beiba, doña moño! Berriz! Hau, palagaraino, eta? Beiba, doña moño! Hau, palagaraino, eta? Beiba, doña moño! Hau, palagaraino, eta? Beiba, doña moño! Segi, hau, palagaraino, eta? Hori da, hau, palagaraino, eta? Zozketa antolatuko dugu, eta lasai, oraingoan ez duzu eta jantzirik kendu beharko, bakarrikan Peliperi jaten eman beharko diozue. Ia ba, Zirrarez beteriko zozketa. bi lehiakide aterako ditugu, bat gorria eta beste urdina. Ia gorriaren izena zein den, hauxe, isiltasuna mesedez, ia zein dugun hemen, Asier Raja! Hau, Asier! Atxaldeon! Morrosko, zemuz? Ondo, nungoaze, Asier? Eibarkoa. Abizena ondo esan aldet, aja. Bai, Ederki. Eibarren jaioa, Eibarren bizizea? bai, Eta heldua zarenean, Eibarren jarraitu nahi duzu? bai. Ederki ba, primeran ezagutzen dugu Asier eta txaloa beretzako! Primeran ezagutu dezagun gure jolaseko bigarren lehiakidea. Hauxe bera. Baizue, datorrela, Iban Gartzia! Arratsaldeon, Iban. Arratsaldeon. Nongo azara, Eibar bertakoa? Ez, Nongo? astaburutik. Astaburutik? Bai, Bai, bueno, haze horea. Eta ondo bazkalduta? bai, Bai, ze bazkaldu duzu? Enaiz gogoratzen plater ikaragarri bat? bai. Bai, banekien bai. Ederki, eta orain 12 goxoki gorri eta beste 12 urdin behar ditugu, beraz bilagoaz eta berehala xitzuliko gea. Gero arte lagunok, aio! Guazen! Aizakirri, baina zertan ari gara? Zertan ari garen? Egoera hau, jasan eskina da, Ezin diagu horrelar jarraitu. Segertatzen den txinibiton, txaldakik. Eibarko plaza nagusian, Unzaga plazan, oraindik ez ditek supermirriren estatuari jarri. Hori zeingo diagu, manifa antolatuko diagu, pankarta eta guzti. Aizak, Mirri, Euskal Herrian lehendik ere manifestaldi asko egiten dira, baina fundamentuzko gaietan. Baina ik ere hori egitea, ez dakit. Gu profesionala gaituk,
manifa logaritmikoa ingo diegu. Zadakit zer den hori. Babolio! Guiruro joango gara, baina iturri ofizialek 3.000 joan direla esango dite. La, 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 la. Ondo zago, mirri, ondo zago. Baina, esaidak, zein izango da manifestaldiaren leloa? Hemen lelo bakarra gehu aizirri. Aizak, pankartan jarri behar den leloari buruz ari nau. Kontxo! Nola diok? Jandalo, Pepillo Mokolo. Aizak, barkatu txiribiton, baina politikoki inkorrekto iruditzen zaidak. Berdin zio, beste bat asmatuko diagu. Zaterako pikutara eskolak, goratxirrikolak, pikutara eskolak, goratxirrikolak, pikutara eskolak, goratxirrikolak, pikutara eskolak, goratxirrikolak. Barkatu, Mirri, barkatu, baina politikoki erridikulo iruditzen zaidak hori. Fastidiarse. Manifanik antolatu diat, eta kitxo. Arrazoi du txiribiton. Mirrik negoziatzen ez badu, nik dimititu egingo du. Traidoreak. Ondo sok, negozia dezagun. Ea labur bilduz. Zein izango da manifestazioaren leloa? Esan diatelen agore, txirri, lelo bakarra euaiz. Akabo, nik dimititu egiten diat. Abai, baneuk ere bai. Jopelas, somorro singuratuta nago, aizue. Baina nien aiz somorroa, Nien aiz somorroa, bakarrik dituti begi. Xeato xona laguna, etxaitez joan iezi. Jolestu nahi batuzu, nirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza, eta gozoa jatea, niretzat boberenak, saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz, gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen aiz nixaltoka. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxin dorrik ez da, inon irriren pareko. Ara lehenengoak asierra jaizena du.
Eibartar petoa. Spiderman pelikula ikaragarri gustatzen zaizkio. Eskolan matematikak oso ondo ematen zaizkio. Batez ere biderketak egitea gustatzen zaio. Oporrak salouen pasatzen ditu eta hemen dagoela familiari muixu haundi bat bidaltzeko aprobetxatu nahi du. Beraz, txaloa beretzako! Primera! Eta izue hona hemen Iban Gartzia Astaburu Agatarra 10 urte ditu eta PlayStationean jokatzea oso gustoko mendu. Baita saskibaloi ere eta horregatik handia denean saskibaloi jokalari izan nahi du. Oporrak Madrilen pasatzen ditu motiko honek, matematika ditu ikastolako ikasgari gustokoena eta bere gurasoak agurtu nahi ditu, beraz txaloa aztezin hau, beretza. Ederki, eta orain jatorrena deitu behar diogu. Bai. Jaba? Orain gure izardiz diratxua etorta dira, Felipe. Ederki bat, triki-tron, badator pixkanaka. Asier, zu goxokin gorria zea. Gorri zuaz goitik hanberaino, ederki, zure goxokia gorria diare bai? Eta banaka, tximiniatikan sartzen saiatu bartzea, bai? Lekutikan, inoiz aurreatu gabe. Hori da, hortikan. atzetik, Oso hortxe. ondo. Ederki bat, 2 eta 3, hasi nahi zunean. Venga! Iapa, sartzen duanekoa, jaba! Bi, primeran, jaba hau? 3, oso aitzea, Jaba? 4, primeran! 5, 6, jaba ure? Ai! 6 zoaz! 7, oso ondo! Ai! Lasai, Asier, jaba? 8, oso ongi, jaba? Ai! Eta azkeneko aukera ikusiko dugu? Bederatzi, oso ongi, 12 behatziztau, bat ere gaizki, Asier! Zure txanda, bukatu da. Eta orain, Iban Gartziaren txanda. Iban ikusi duzu jolasa oso erresa da, bai, ondo kontzentratu, eta 2 eta 3, hasi! Jaba! Haupa, Asier, jaba! Haupa, Iban! Ai! Animo, Iban, lasai, Ai! Konzentratu ya punteria hori. Venga, Bat! Oain azitzea, jaba! Bi! Primeran! Jaba? 3! Oso ongi! 4! Oso ondo! Jaba, Iban? 5! Zeharka iztea, Ai! Ia! Jaba? 6! Oso ongi! Jaba? Ai! Eta hau! Opa! 6 guztira, ez da bat ere gaizkere, Ederki bat! Oso ongi! Azte nivela, Felipe, ederki puztu dute gure lehiakidek. Jaba nola geratu da lehiaketa, Asierrek 9 sartu ditu, eta Ibanek berriz 6. Beraz, garbi dago gure gaurko irabazlea, Asier dela, txabla beretzako! Jaba opariak, hementxe ditugu. Baizue, badakizu hemen ez dugula inor eskutsik uzten, beraz Ibanek baloi dotore eta opari sorpresa hori emango ditu gure oroigarri bezala, eta zuen txalo ikaragarri hauzo. Zoriona. Zenbat opari gaurkoan, baina gure irabazleak, bizikleta mundial hau irabazi du zorionak eta txaloa beretzako. Ira lagunok, gero arte, aio! Batzen zorionak, Aupa Logroño, eta viva Doña Moño! Eibartar prestuok zuen edukazioa erakusteko ordua iritsi da. Ondo portatuko zarete? Seguru? Orduan, erakustaldia egingo dugu, bai? Erne guztiok. Altxa bi eskuak. Altxa. Osondo, etxin. Orain, zutitu denok. Zutitu. Osondo. Erne. Eta bukatzeko, eseri denok. Prefekto! Ikusten, sintonia lortzea ez da bat ere zaila, ez da ez? Aupa Logroño, eta? Aupa Logroño, eta?
eskua zabal eta bihotza on, ipurdia tolon eta sabela potolon. Txiribiton elefantea, Afrikako elegantea. Babolio tunantea, ire buskarrek zaugatek, usain askantea. Txiribiton, basapiztia izti gero, Tira, behingoagatik, Txiribitonek arrazoi zaukak, Ez du bere erroa izan, bere eskua izan da, bere esku polinoa. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La rai, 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 la rai. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. Esan zaiozu eskutioari, eskutio txiki polinoari. Lehenik bati, gero besteari, esan zaiozu polinoari. Pampalakio polinoari, Pampalakio, polinoari. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La rai, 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 la rai. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. La trinculiculicul, la trinculata, pațicul răstoa, gustana falta. Aupa Logroño eta... Aizue, ez dut aspaldian hain jende azkarra ezagutu, Adibidez, galderatxo bat. Ea, Eibartik Elgetara 10 kilometro baldin badaude, zenbat kilometro daude Elgetatik Eibarrera? Oso ondo! Beste galdera bat, nola du izena Eibarko astelena pilotalekuak? Fenomeno! Ea, azken galdera! Doña Muño baldin bada, munduko emakume interesgarriena? Nor da munduko emakume interesgarriena? Oh, la! Ave Maria Purísima! Gora Eibartarrak! Ai, aupa! Ai, aupa Logroño eta beiga Doña Muño! Aupa Logroño eta... Aupa Logroño eta... Aupa Logroño eta... Aupa Logroño eta... Zondo! Beno. Haze humorea, Patxin, gaixo. Beno, Patxin, momentua proposa, mokautxoren bat egiteko, ekarriko zenuten guretzako zerbait. Ez dago eze. Jateko ez? Zuk egarria daukala, Patxine, norbaitek ura edo zerbait ekarri du. Zer, Patxin? Ai, ba!
begira, baso pare bat ekarri dituzte. Aiba, fruta ere bai. Aizu, Patxin, azukua egin nahi dezu. Norbaite badaki zukua nola egiten den? Ea, Patxin, irakatsi. Ze, Patxin, zer... marrubizkoa nahi du. Marrubizkoa, zer egiten da? Gira eta buelta, horrela. Alde batera. Ez du tantari botatzen, Ondo ari gara. Ez, ondo. Matxarekin. Horrela bai, horrela ere ez. Patxin, ez dugu asmatuko, orduan zer erabili behar da. Laranja! Ai, eskerrik asko. Bea, Patxin? Ai, ba! Erori da zerbait erori dela. Begiratu. Ara! Ze goxoa! Zuk ere pixka nahi du, erdibana, Horrela, Patxin. Begira, zenbat. Beste pixka ba niretzako. Potxin eta Patxinen artean. Horrela. Goxua, Jarraitu. Horrela, xe. Eskerrik asko, Patxin? Oso goxua izango dau, Ea, Patxin, beste pixka bat gehiago zuretzako. Nahiko ongiari gara, edo ez? Erdia eta erdia, Horrela. Nahikoa, Patxin? Bai, bukatu eginda. Beno, Patxin, txin. Ai. Norbaite trago txorik? Ai, zenbat trago. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zer gertatzen da? Ai, zukua berotuta dagoela. Karo, argitasunean eta frutak izotza, nork ekarri du. Ez daukazu izotzi, freskatzeko ez daukaten. Putz eginda freskatuko dugu. Beno, hartu arnaza, Ta putz! Indartsuago, mesedez, 1, 2, 3, 4. Ea, berriro. Ea, Patxin, berriro. Zer gertatzen da, Patxin? Epela jarraitzen du. Berotik epelera. Ze, Patxin, zertarako da, hau? Ez dut deus ulertzen, Zer nahi dezu? Ea berdin ote dauden, ona botako dut orduan. Nahikoa. Gehiago, barkatu. Hor, listo? Bai, ez dago gehiago? Nahikoa, Beno, Patxin, hori orain zertarako nahi dezu, zer egiteko? Putz egiteko, leku handioa. Hartu arnazadero batera. Berriro. Indartsuago, Patxin, hain indartsu, ez? Poliki, Patxin, eroriko zaiola lurrera, Patxin, poliki. Hain indartsu, ez? Ez aiozue, Patxin. Poliki. Emeki. Burua bera, buru gainera eroriko da. Baina, Patxin, burua kontuz bustiko gaituela. Baina, Patxin, txorabiatu eginen dela, Patxin. Nahiko aldu ez aiozue, nahikoa, Patxin. Ea, Patxin, postuko zelakoan agoni, Fresko. Ai, orain badaki zer egingo degun. Beste hau, freskatu behar du orain. Beno, Patxin, freskoa niretzako, bestea Patxinetzako. Zein zen freskoena? Eskuinekoa edo eskerrekoa? Patxin, zein da biet? Baina, Patxin, biak batera, Baina, eroriko zaizula dena lurrera. Patxin, guztiko nau. Ai, norbai busti aldu, norbai busti du. Ez, oraindik ez, Patxin poliki, Nahiko ongi egiten du, Gauzatxo bat eginen dugu, eskua gora, eta Patxini lagundu. 1, 2, 1, 2, txalo eta txalo. Horrela. Osongi, aupa, Patxin. Begira. Badoa, gora. Goruz. Zeruraino. Artista gure Patxin. Ara, mantxotzen. Osongi, Patxin. Beno, ikusiko dugu, ea pixka bat gelditu den edo agortu zaigun, Ea, badazu morik hemen. Ara! Begira! Patxin! Ea, berriro, bestea. Osongi! Oi!
txaloiek patxinentzako, eskerrik asko. Bueno, zagotxo egiteragoaz, Aio, eta ondo pasa! Begira, patxin, freskoa. Eibartar prestuak gaur zuen kolaborazioarekin edukazio ikastaro trinkoa egingo dugu, bai? Aupa Logroño eta Viva Doña Moño! Aizue, ukitutan ator. Egia alda Doña Muñok edukazioa hobeagotzeko ikastaro trinko bat antolatu duela. Bai, eta zuek ikusi alduzue Doña Muño? Nola? Handi joan dela? Banoa nire izena ematera, nik ere ikastaro trinko horretan parte hartu nahi dut eta. Kakasarra txiribiton, Doña Moño Xorrotzak eta Txirri Plastamariak ikastaro txaposo bat antolatu nahi ditek. Lokartu ingo garela, tururu, sabotaia ingo diegu. Eta Eibartarrak katastrofe honetatik salbatu egingo ditziago. Doña Moño diztiratsua. Aldez aurretik eskerrak eman nahi dut, eskerretu nahi dut antolatu duzun edukazio honeko ikastaro trinkoa. Ale, potxolo, hasik ingo gara bengoz, Bai, gusto baduzu, lehen da bizi, kapelak nola jazten diren errebe pasatuko dugu. Osondo. Lasai, Doña Moño, badakizu nola diren Eibar inguru ontako mamu kokolo hoiek. Tira. Doña Moño ausarta. Gure edukazioa hobeagotzeko derrigorrezkoa dugu, kandelak nola pizten diren ikastea. Bai, horixe. Deskalabroa, ez dago eskubiderik. Tira, lasai, Doña Muño. Pailazo apalonek uste baino errekurso gehiago ditu. Torri! Doña Muño gazte eta liraina. Edukazio ona nahi badugu, derrigorrezkoa dugu
fundamentuzko liburuak irakurtzea. Hoxe, hoxe. Doña Moño! Tira. Doña Moño, sexy eta bukorikoa. Tira, gutxienez, sukaldean lapikoak nola gobernatzen diren horituko dugu, Vale. Kitxo! Nahikoa da txere! Nago prest. Zapaburu basati ez inguretuta bizitzeko! Txiribiton! Imaginatu behar nuen zuek zinetela mamuko kolo oiek, noski! A fastidiarse. Beira. Batetik 8 kontatu orduko Mirri eta Txiribiton, geltoki guztia txukunduko duzue, jasoko duzue eta garbituko duzue. Ulertzen, batetik 8 kontatu orduko, tira! Estupendamente, Txiribiton. Kontaketa katastrofikoa ingo diago, Bat, 2, 3 eta 14. Mirri eta Txiribiton! Vale, txoriño sale, ama. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, rea! Txiribiton, konzentrazion, zuen laguntzarekin. Bat, 2, 3, 4, xo? Bat, 2, 3, 4. 5, 6, 7, xo? 5, 6, 7, supermirrik, irabazi, aurrera! Kapazak batetik 8 kontatzeko beraz, ni kontatuko dut zuen ordez. Eta zuen lagunok lagundu iezadazue, mesedez. Bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Gol! Txirri, artista, Ira, batetik 8 kontaketa horren ondo egin duanez, garbixagok, mundu osoko geltoki guztiak aurrerantzean, euk garbitu beharko ditu ala. Txiribiton! Llame! Akabo txukuntasuna, akabo garbiketak,
kutara edukaziona, pikutara ikastaroak, pikutara dena! Baina esan dezakegu, itzuliko garela. Kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Ai, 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 kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezena. Goodbye, Eibar! Txau, txau, Eibar! Hor fiden zen, Eibar? Adeu, Eibar! Okboa, Eibar! Agur, Pepillo, agur! Agur, Eibar, eta aurren arte, ongi izan! Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai, Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai.